Bigarren talde ere prest daukagu. Bigarren talde hauek ez bezala, esperientzia duna da, bigarren mailakoa dira, eta iaz ere parte hartu zuten jaialdian. Arantzazuko ama ikastetxetik datoz, eta kontatuko digute Martuteneko jaiak nolakoak diren. Karo bero batekin hartu ditzagun, mesedez. Pilarikan hasiera, pilarikan bukaera, dena kontentuta pozik gaude, petardoekin ibiltzera. Bazkarietan kroketak, hamburguesak eta patatak, eta postrea helatua data, ikustera behian kakak. Egun bat martu jaietan, betiko eta kakaletan, laguna zogin ondo pasatzen, laguna zoak txosnetan. Festa da guretzat, magoak dira denentzat, buru handiak eta erraldoriak, txokolata da aurrentzat. Umeentzat asko dago, gustokoa dute mago, futbolin txapelketa ere bai, eta gauean zozongo. Jubilatuen eguna, ibaian dira arrauna, eta bingoan elkartzen dira, Martuteneko laguna. Bazkaririk ederrena, baita jubilatuena, gehienak mus partida jokatzen, pasatzen dute eguna. Autotxoketan bai poza, alde batera utzi lotxa, oltxonetetan saltoka, arakentzen dugu hotza. Gorriti Martutenera, animaliekin batera, amarterritan denak itxoiten, ta bukatzean etxera. Festa gozatu gaitezke, zaletu eta gazte, gonbidatuta zaudete denak, eta etorri zaitezke. Eskerrik